atxaldeko saioari hasiera emango diogu, badakigu ordutegiz nahiko saia izaten dela atentzioa mantentzeko, baina bueno, saiatuko gara behintzat, botako ditugun edukiekin, eta gero ariketatxo bat ere planteatuko dugulako denen artean egiteko. Andoniko eta du ikastaroaren hasieran, gaurko ikastaroaren edo urte honetako ikastaroaren helburua badela desirei, epikari, ez, eta txikimenduari erreparatzea, hortan atentzioa jartzea, beti ere buruan, ez, Euskal Herria, eraiki nahi dugun Euskal Herria, edo eraldatu nahi dugun gizarte honen ikuspegitik. Eta egia esan, izenburuan bertan ere badago nola baiteko hipotesi bat, planteatzen da nola eraikitzen diren gaur egun. Horrek esan nahi du zerbait aldatu dela, edo ez dagoela eraikuntza betierekorik, berezkorik, ez, eta erreparatzea merezi duela. Horretan hasi gara goizean marko teoriko batekin, oraingo honetan ja aterrizatu nahi dugu eta edukiak hartu eta astindu nahiko ditugu mai honekin, eta biharkoan gehiago sartuko gara ba kulturatik, ez, eta eremu ezberdinetatik hori nola egiten ari diren, ze ez da berpentsatu behar dela eta egiten ez ari garela, baizik eta egiten ari garela, eta hortan sartuko gara gehiago. Bigarren mai honetarako ezin genuen gonbidatu bereziagorik aurkitu, behintzat honetan aritu direnak eta aritu direnak, liburu bat argitaratu ere egin dutelako honi buruz, eta bueno, hemen dugu gurekin Lur eta Eraitz, aurkezpen berezirik ez badute behar ere gure artean, Lurrek Euskal Ikasketetatik hasitakoa da, Eraitz zuzenbide arlotik hasitakoa da, eta biak ere ardura handietan ari dira gaur egun. Nafarroako ardura politikoa du Lurrek eta legebiltzarkidea da Eraitz, beraz tarte bat hartu digute. Ez hainbeste, naiz eta liburuan badaude ideia asko horri buruz hitz egiteko, ja hor eskatu genion kriston lana egiteko, oraingoan bikoitza eskatu diegu egiteko. Eta egingo duguna da, gaur eguneko tendentzia batzuetatik abiatuz, ba, desirari, ez, epikari erreparatu nola eraikitzen den. Eta hortik tiraka hasiko gara, ez mailan esaten dugunarekin geratzeko, baizik eta gero ariketa bat planteatuko dugu, eta hain zuzen ere, beraiek botatzen duten tendentzia hoien artean, bakoitzari eskatuko diogu nahi duguna aukeratzeko, eta lantaldeak horren arabera egingo ditugu, diagnostikotik abiatuko badira ere, guk gero lantaldeetan ikusteko, bale, eta hau izan da tendentzia, nola eraikitzen dugu beraz desira berriak, edo nola eraikitzen ditugu, ez, epika berriak honetatik. Hau esan da, behatzi tendentzia aurkeztuko dizkigute, beraz, zuena da hitza. Bale, arratsaldeon guztioi, aber, ez da deten lokartzen. Eta, bueno, saiatuko gara pixka bat, egia da gaur aurkeztuko ditugun ideiak oso lotuta daudela liburuan idatzi genituenekin, eta beste batzuk ere badira, pues, egunerokoan edo aste hauetan ere buelta batzuk ematen ibili garenak. Orduan, bueno, ideia batzuk botako ditugu eta bergero erabilgarria zaizkigun guztioi. Bale, lehenengoa. Azelerazioarekin hasiko gara, egia da liburuaren hasieran ere ideia honetaz dexente hitz egiten dugula eta bertan aipatzen dugula, ez, nolabait gaur egungo gizartean lasaitasunaren kontra altxatzen edo esnatzen garela egunero, ez, eta azelerazio sozialaren fenomenoa oso presente daukagun zerbait dela gure egunerokoan, konturatzen ez pagara ere, ez, denboraren preso gara askotan, dena kontsumitu daitekenaren ideia hori, eta gainera mugari gabe kontsumitu daitekenaren ideia oso presente daukagu, eta horre guztiak, azelerazio horre guztiak, eta belaunaldiz belaunaldi, ez, mundua azkartzen ari denaren sentsazio horrek nolabait mundu ikuskera bat ere edatu du, oso lotuta ere lehen aipatzen ibili garen neoliberalismoarekin, desiraren eraikuntzekin, eta bizimoduen eraikuntzekin, ez? Askotan hitz egin dugu azken aldian ere, hitz egiten da bai ziurgabetasunaz, prekarietateaz, eta guk aipatzen duguna da azelerazioak ere beste gauza asko ere aldatu dituela, ez? Aipatzagatik beste batzuk harremantzeko moduak, nola bizi garen konektatuta guztiok
beti, ez, orduro, gure afektuak, zer afektatzen gaituen, edo ze emozio sortzen zaizkigun, eta denboraren kontzeptua ere aldatzen ari dela, ez dagoelako geldiunerik, ez? Eta hori kasi lanbideetan edo ordutegi dagokienez ere, hori asko aldatzen ari da. Pandemian asko aipatzen zen ez, irakasleek edo konfinamenduan bertan ez zegoela geldiunerik lanari bukaera bat emateko, eta esango nuke orain ere lanbide asko aldatzen ari direla formaz. Duela aste batzuk lagun batzuekin komentatzen, kazetaritza bera, ez? Orain irrati bat izateak ez du esan nahi, irratsaio batzuk egin behar dituzunek eta hor geratzen denik, baizik eta horren ondoren produzitu behar dituzula ikusentzunezkoak, lehenengoa izan behar duzula sareetan hori mugitzen, eta horrek ekartzen dituen beste, ez? Beste abiadura batzuk, ba, nolabait kasi kalitatezko produkzio batera egiteko zailtasunak ekartzen dituztenak. Analfabetismo ilustratua hitz egiten du Marina Garcesek eta liburuan ere aipatzen dugu, ez, eta nolabait esaten du izugarri dakigula eta inoiz baino informazio gehiago daukagula, baina aldi berean ez dugula ezer ulertzen edo zailtasun handiagoak ditugula hori guztia nolabait barneratzeko, ez? Eta hor badaude igual kasi asumitu nahi duguna baino aldaketa azkarragoak teknologiaren azkartzarekin, adimen artifizialarekin berriak direla nolabait eta gaitasun batzuk ere galtzera eramanal gaituztenak, ez? Metaforak ulertzera, kritikotasuna garatzera edo inkluso testuak, ulertzera zer gertatzen den gure inguruan erauntzi horrek berak eta informazio horrek ere ez digulako guzten prozesatzeko aukerarik edo ez digulako ematen, ez? Eta aldi berean lasaitasuna zerekin lotzen dugun. Esaten da ere denboran nolabait pobreak garela azkenaldian edo pobreziaren eta prekarietatearen kontuetako bat ere badela nola garen pobreak denboran. Baina denboraren kontzeptua ere nola aldatzen den. Noiz hartzen dugun atxeden, noiz ez, zeri ematen diogun balioa eta inkluso gure asteburu pasak zertarako diren. Ea ez ote den modu bat ies egiteko gure egunerokoa bera oso itogarria zaigulako, ez? Eta nola ematen aldizkegun buelta batzuk horri, ez, nola aprobetxatu behar ditugun oporrak, nola egin behar ditugun plan betierekoak edo etengabekoak, eta plantatzen duguna da, ea hori ere ez ote den ies egitea egunerokotik bertatik eta zegertatzen ari den hor galdera bezala, ez. Gero sartuko garego belaunaldietan eta beste tendentzia batzu ez ere hitz egingo dugu, baina liburan aipatzen dugu, Oteizak esaten zuen, duela 80 amama neolitikoan bizi ginela, eta guk planteatzen duguna liburuan da, gure amonetatik gugana ze distantzia dagoen eta haien amonetatik haien bizitzetara ze distantzia zegoen, ez? Hau da, nire amonak arropa ibaian garbitzen zuen, telebista ikusi zuen azten eta telefono bakarra zegoen herrian, ez? Eta aldiz, niretzako telefonoan nire gorputzaren parte bat da kasi, edo zer ikus dezaket eta labadora programatu dezaket hemendik orain, ez? Eta horre guztiak ere zenbaterainoko aldaketak ekarri dituen, eta horrek ere ze ondorio izango dituen, inkluso gure harreman sozialetan. Vale, atxaldeon, eskerrik asko gonbidapenagatik, beti bezala Iratzar, plazer bada, eta hainbesteko konfiantza gugan jartzea, guretzat oso politxe da. Bigarren tendentzia, pixkat azkar jungo gara, bale? Denbora baterako pentsamendua, kortoplazismoa, hori da bigarren tendentzia. Hau ez da gure idea autonoma da bat, hau liburu batetik ateratako, el buen antepasado liburutik ateratako idea batzun oinarri bada, ez? Eta hemen pixkat planteatzen dana da, kortoplazismo hori oinarritzen dela, soilik gure existentziarekin lotutako pentsamendua garatzen degulako. Eta hor adibidez, azken aldin asko hitz egiten da belaunaldi arteko demokraziaz. Eta hor konturatze gean, hola baitez, etorriko dien edo gainontzeko belaunaldien bizkar ari gehala bai kontsumitzen, bai produzitzen. Beraiek kontutan izan gabe, beraiek bizialko duten planeta hori kontutan izan gabe. Eta gaur nola bizigaren horrek bihar ondorio batzuk izango ditu, baina ondorio horiek epe luzekoak izango diren, ez, askotan ez ditugu ez da ulertzen, edo gure burun ez dira ez da kabitzen etorkizuneko errealitate hori nolakoa izango den. Egoera hontan, gaur egun planteatzen da, orainaren diktadura batean bizi garela, eta pixkat hau da, azelerazioaren ondorioz baita
egiten dan irakurketa bat, ez? Baina bere alako satisfazioa bilatzen duen gizarte baten bizigea. Eta obsesio bat badago, edo mantra bat badago, eta da hemen eta orain. Eta hori oso lotuta dago, pues coach, mindfulness eta alako planteamendukin, aldi berean ere EH Bilduren lema bat izan zen orain dela urte batutako kanpaina, nor du, bueno, da pixkat graziosa bere hortan. Eta horrek zuzeneko lotura auke ezinbesten, pixkaldurrek aipatzen zuen hortik abiatuta, telefonoaren eta planteamendu digital guzti honen edo diktadura digital honekin nolabait entretenimendu digitala une oro atrapatuta bizi gehalako, ez? Eta horrek exigitzen digulako une oroko atentzio bat. Eta gure atentzioa dago bideratuta digitalizazio edo eremu digital horretara. Eta aldi beren baita ikusten dugu atentzio hori nola kaptatzen den, ez? Gu sartu gaitezke interneten edo nolako gestio txiki egitera, baina badaude beste milaka eta milaka pagina web eramate gaituztenak beste hainbat eta hainbat gauza kontsumitzea, ez? Orduan, da une oro nola ari gean kontsumitzen beste zerbait, eta hor, sortzen die gure egunerokon errealitate paralelo batzuk, orain dela urte batzuk, igual, imaginatu ere egin ezin genitunak, adibidez, gaur egun errezagoa zaigu askotan YouTube piztea edo TikToka irikitzea, eta bertan pertsona batek bere egunerokoa nola azaltzen digun, blog baten azaltzen digu, eta hori ikuste errezagoa zaigu pareko pertsona, ez, zurraragizko pertsona horrekin, konbersazio bat mantendu, eta berak izan ditzazken arazo, nik izan ditzazketen arazo horiek konpartitzea, baino, ez, orduan, azkar bizitze hortan ere, azkar konsumitzen dugu, eta gainera hori guaia bihurtu danez, ez, nolabait hortara bideratzen dugu gure egunerokoa. Baina bere horretan baita kontraesankorra da egun bizitzen ari gean errealitate hau, ze egia da denbora gehiago bizi garela gure aurreko belaunaldiekin konparatuta baino, baina aldi beren plazo motzagoetan pentsatzen degula. Ez dugu inoiz pentsatzen etorkizuna hemendik eta 20 urtetara, 50 urtetara, baizik eta askoz plazo motzagoetan pentsatzen dugu. Eta horrek baditu ondorio batzuk, baina ondoriok normalen irakurtzen ditugu, adibidez, politika publiko okerrak egiteko ondoriotan, ez? Baina bestelako arrisku batzuk ere baditu, eta uste dugu, hoiek izan ditzazketela, inkluso arrisku existentzial batzuk. Badirudi edo, adierazten da baita askotan, ez? Zibilizazioaren amaiera sistema ekologikoen suntxipena medio etor daitekela, eta eremu hortan edo egoera hortan pixka jarri behar dugu fokoa nola neurtu nahi degun denbora. Gaur egun adibidez nola neurtzen dugu denbora. Urtea planteatzen dugu pues, urte fiskala eta ez diogu kasuik egiten pues, eguzkiaren urte horri edo karbonoaren zikloari erreferentzia egin beharren beti ziklo elektoralei egiten diegu erreferentzia, ez? Eta horrek ekarri du nolabait naturaren zikloak atzeratzen ari gehala beroketa globalaren ondorioz, eta horrek ere ekarri du badagola urtaroen kaosa badagola eta aldi beren biodibertsitatearen galera potente bat. Kortoplazismo horrek edo modu motz baten pentsatze horrek ekartzen du desirak eta errekonpentsak baitare azkar bilatuko ditugula eta azkar lortuko ditugula une oro, ez? Eta nolabait guretzat garrantzitsuna edo arriskutsuna litzatekena da, ez daukagula etorkizuneko denboraren pertsepziorik, baino aldi beren ere ez daukagula iraganden denboraren pertsepziorik, ez? Askotan pentsatzen dugu oso berezik gehala, oso momentu historiko berezi baten jaio gehala, eta spoiler ez gea hain bereziak, ez? Eta horra adibidez liburu horretan planteatzen da momentu baten, munduaren historia, urte guzti hauetan, planetaren historia, neurtuko balin bagenun urtebeteko ziklo horretan, urtarrietik abendura, Erromatar Imperioa 5 segundu liratezke. Orduan, gu izango ginateke, gure burun kabitzen estan, ez dakit, segundu, milisegundu bat ulertuko ez genukena, ez? Orduan, etorkizuneko pertsepzio gabe, adibidez, iragandan denbora baten etorkizuneko pertsepzio hori egongo ez balitz, adibidez gaur egun ez genuke ulertuko edo ez litzateke existituko nekazaritza bera ere, ez? Nekazaritza nolabait sortzen dalako baita etorkizun baten uzta hori jaso eta uzta hori produzitzeko planteamendu katedral edo pentsamendu katedral
horretan. Eta gure teoria da, edo bueno, pixka liburuntan irakurri egun teoria da, etorkizuna kolonizatu degula eta aldi beren baita kolonizatu ditugula beste herrialde batzuk, herrialde aberatsenek, bai etorkizuna kolonizatu, bai beste herrialde batzuk kolonizatu ditugula. Eta horrek badauka ondorio nagusi bat edo zergati nagusi bat, eta da, ba ulertzen degulako, bai etorriko dien belaunaldi horiek ezagutzen ez ditugunez, berdin zaigu planeta desagertu edo ez, edota ezagutzen ez ditugunez, gainontzeko beste herrialde batzuk berdin zaigu beraien menpe edo beraien bizkar gure kontsumo hori aztea. Eta esan bezala honek badakar instituzio publikoen erabilera okerra eta badakar ere boteraren ikuspegi txarra, izan ere denbora luzerako sostengarrik izango dien erabaki hoiek pentsatu beharren eta etorkizun baten existituko dien belaunaldi hoientzat planeta bizigarri bat eraikitzeko apustu sendo bat egin beharren oso kortoplazistak dien erabaki politikok hartzen ditugu eta hor badaude adibide pila bat eta adibidez pues gazten emantzipazioa ezintzen duten obsesion baino gazten emantzipazioa ezintzen duten arazoak errotik heldu beharren bueno pues diru laguntza bat ematen dugu eta hori bada kortoplazista ze etorkizun batera begira ez dezu zure sistema modu duin baten eraldatzen. Eta gainera badakigu ere badaudela hau dena gainditu eta beste modu batea gestionatu alizateko badaudela adibide batzuk eta uste dugu, bueno, pues ondorio bezala denbora botere iturri potente bat dala eta irresponsabilitate bat dala gaur egun guk pentsatzea hain berezi gehala planeta suntxitu dezakegula egun gainontzeko herrialde eta gainontzeko belaunaldi batzuk kontutan izan gabe. Bueno, belaunaldien arteko distantzia. Hiru. Vale, liburuan esaten dugu, nire ustez oso esaldi grafikoa denarekin, dela ez direla belaunaldi berriak, garai berriak baizik, eta igual, eta aurreko 80 hamamen adibideaekin lotuta, oraingo belaunaldien arteko distantzia aretan diagoa dela, baina kasi esaten dugu ez, oso distantzia edo urte adin txikitan aldatzen ari dela belaunaldien ulerkera hori, edo aldaketak askoz azkarragoak direla mundu ikuskerari dagokionez, kontsumari dagokionez, harremanak nola, ez, ulertzen ditugun moduari dagokionez eta bar, ez? Ordun belaunaldi bat zer den ere joango da aldatzen, ke terrible todo, baina bueno, hori, ez? Ordun mundu ikuskera partekatu hori belaunaldi batek, ez? Konpartitzen duena, hori ere aldatzen joango dela askoz azkarrago, ez? Eta hortik hori lotzen dugu, edo igual arrakala hoien existentziak berak ere zailtzen du nolabait kolektiboak edo komunitateak sortzea bera. Zergatik, elkarre rekonozitzeko ere areta zailtasun handiagoak ditugulako eta elkarren arteko eztabaida, elkarrizketa, elkargune, espazioak falta zaizkigulako edo ez ditugulako sortzen edo eta zaizkigulako interesatzen, ez? Nolabait bizkar bestearen bizkar bizi den gizarte bat edo horreta eramaten gaituen gizarte bat eraikitzen ari delako eta egia da ziurtasun batzuk eta toten batzuk edo zutabe batzuk erortzen joan direla edo belaunaldi batzuen arteko arrakalan zutabe batzuk joan direla formaz aldatzen lehen hitz egiten genuen, ez? Igual gure aitona mone eta gurasoen arteko distantzian arrakala batzuk oso potenteak izan zirela. Ba, berdin zaite, ezkontzaren kontra ateismoaren kontu guztiarekin edo horrelako apurketa batzuekin, baina igual familiaren forman ez hainbeste, bueno, hor aldatzen direla gauza batzuk oso importanteak ziren gure aitona monentzat, baina ez gure gurasoentzat eta hor ere badaudela beste aldaketa batzu gurean gure gurasoekiko, ez? Eta orain ere zabaltzen ari den neoliberalismoaren eta individualismoaren ez dakit ari horretan nolabait norberarekin eta norberarentzat bizitzeko nahi desira eta bueno, bai, desira eta bizimodu horren produkzioa, ez? Eta hori indartzen ari dela. Belaunaldien jarraituta askotan aipatzen da, eta aipatzen dugu gure gurasoak baino okerrago biziko garen lehenengo, ezakin nahi zen ere bai, baina lehenengo belaunaldia garela, eta esango nuke ja duela urte txo batzuk bi krisi ezagutu ditugula guztiok, ez? 2008ko krisiak ere batzutan nik uste askotan jartzen dugula 2020an krak batzuk hor kokatze ditugula, baina 2008ko krisiak ere ze eragin izan zuen aurretik zetozen privatizazioetan, eta bestelako aldaketa batzuetan, eta ondoren 2020an ja, nolabait, como la cancelación del futuro, ez? Hor sartzen da ja, beste krisi batzuk potenteagoak direnak, eta nolabait, etorkizuna
Bai, etorkizuna bera zalantzan jartzen dutena krisi ekologikoa, zaintza krisia, bueno, bestelako krisi batzuk ere hor sartzen direlako, ez? Baina zentzu berean ere kontuan hartu behar dugu okerrago biziko garela, neurgailu batzuk jartzen baditugu eta beste zentzu batzuetan ere guk gure amonek eta gure amek baino eskubide asko handiagoak edo beste askatasun batzuk eskuratu ditugula, haiek izan ez zituztenak edo inoiz izan ez zituztenak, ez? Bueno, hori nire amonak askotan esaten zuen bromatan, bueno, bera oso pozik zegoela, maitasunagatik ezkondu zelako, osea, ez da enamorada de mi abuelo, ta guai. Esan nahi dut, eta ematen du hori ez dela bat ere materiala, baina, bueno, ez dago gaizki, ez? 40 urtez bizitzea bortxatuko ez zaituen norbaitekin, edo, en principio behintzat, biolentziaren erreinuan sartuko ez zaituen norbaitekin, ez? Orduan, horretan ere, aldaketa asko eman dira, gure ametatik gugana ere, berdin zaite eskubide reproduktiboetan, eta sexu askatasunarekin aritzen bagara ere, duela 15 urtenik zer egingo nukeen, eta behin zer egiten dudan edo zer erakusten dudan, ere asko aldatu dela, ez? Orduan, okerrago bizitze hori definitu behar dugula eta pixka bat lasaitasun batekin edo gutxienez konplexutasun batekin begiratu. Gure ustez eta liburuan askotan esaten dugu, ez, kolektiboaz hitz egiten ari garenean, espazio hibridoak behar ditugula eta jakintzak partekatu eta arrakala horietan ere igual sakondu edo ez sakondu, baina bai, espazioak eraiki elkarrizketan jarriko gaituztenak, ez bakarrik belaunaldien artean, baizik eta bestelako eremu, sektore, pertsona, bueno, ez, bestelako desira batzuk produzitzeko, eraikitzeko eta jakintza hori nolabait komuna izateko, iruditzen zaigulako orain, eta lehen ere aipatu da, ez, askotan gure txokotik egiten ditugula, bueno, gure txokotik ditugula gure iritziak, baina gure txokotik ere irakurtzen dugula errealitatea, eta horrek askotan ez digula uzten bueno, guztiari edo osotasunari begiratzen gutxienez zalantza pixka batekin, ez? Eta horrekin lotuta ere oso bakarrik bizi garela, naiz eta gero eta baliabide gehien ditugun nolabait harremanak izateko edo hori ematen duen, ez? Eta horri ere erreparatu behar zaiola. Nolabait, eta hau askotan aipatzen da, eta igual guk ere utzi behar diogu aipatzeari, baina belaunaldi arteko arrakalan hitz egiten denean, askotan eta eremu askotan hitz egiten da gaztei buruz, baina oso ideia prekontzebituekin edo estereotipatuekin, epaiketa eta moralina pixka batekin ere bai, ez? Eta ez digu guzten horrek nire ustez, arrakala horiek benetan aztertzen eta beste konplexutasun batekin begiratzen, ez? Horregatik esaten dugu, ez direla belaunaldi berriak, garai berriak baizik, eta gizarte osoa aldatu dela, zerbait aldatu bada, eta gazteak ere horren isla direla zentzu horretan, ez? Orduan, miopia hori pixka bat zuzendu behar dela, edo gutxien ez zalantzatik itzegin. Egia delako, militantzia esparru batzuetan, gainera, esaldi batzuk berdinak direla duela 12 urte eta gaur egun. Orduan, ez da posible 12 urteetan ez zer aldatu ez izana, ez? Eta askotan badugu joera, estereotipo batzuei edo esaldi batzuei bide emateko. Eta horrekin lotuta ere, iruditzen zait, gazte honet, bueno, belaunaldi arrakala horretaz hitz egiten dugunean, biktimismoari ere, ies egin beharko geniokela, batzutan ere oso eroso gaudelako, eta gero beste goza batzutan ere horretaz arituko gara, gure paper, biktimaren paperean. Eta pixka bat horreka egin, iraganaren eta etorkizunaren artean, eta orainaren artean, memoriari leku gehiago emateko eta nostalgiari pixka bat gutxiago, ez? Bueno, aztertu alizateko nondik gatozen eta noragoazen. Lau, azkarrago. Vale. Mundu mailako eraldaketak, daitzekera aipatu du, baina ez gara oasi bat. Eta berezia gara, baina ez hainbeste, baina berezitasun horri ere erreparatu behar diogu, eta nire ustez oso interesgarria da. Egia delako Euskal Herrian hamarkadatan zehar landu den, eta orain arte iraun duen, eta segurazki iraungo duen, horrek ere lana daukalako, eta ez beste misterio handirik, baina egun komunitario bat nahikoa sendoa, desberdina, edo bueno, gutxienez hemen sortua eta produzitua mantendu dena denboran, auzolan erako kultura bat toki batzuetan, edo guk uste duguna, baino naturalizatuago dagoena, naiz eta beste zailtasun batzuk ekartzen dituen, garai honi lotuta, bai, eta irauten duten bestelako egiteko modu batzuk.
aldi berean ere erreparatu behar diegu tendentzia edo hitz egiten ari garen tendentzia gehienak. Globalak direla bere horretan eta horrek baduela eragina Euskal Herrian, hau da ezin dugula ulertu hemen gertatzen ari diren aldaketak mundutik bereizita daudenik eta zentzu horretan ere ez garela oasi bat eta ez garela indesberdinak mendebaldeko edozein herrirekin konparatzen bagaituzte. Eta horregatik gure ustez ulertu behar dugu tendentzia horiek ze esan nahi daukaten Euskal Herrian, nola ematen altzaien buelta, edo nola sakontzen aldeen haietan, segun eta ez, eta nola irekitzen diren kolektibitateak sendotuko dutenak komunitate hori Euskal Herrian eta gure herrian, ez? Asmatu izan dugulako eta beste garai batzuetan ere egin ditugulako gauza nahiko eroak, eta behin ere egin ditzakegulako. Bai. Bost, krisi ekologikoa eta familia nuklearra. Gure hipotesia da, familia nuklearra ez dela sostengarria gure planetaren biziraupenarentzat. Krisi ekologikoak erakusten dizkigu gauza asko. Hoien artean adibidez, bizitza beste modu bat erantolatu beharko dela eta bizitzeko modua bera ere aldatu beharko dugula. Bai norbanako bezala, bai kolektibo bezala. Eta hor pixkat kolektibo horri eman nahi diogu garrantzia. Hor askotan, mugimendu ekologistatik hitz egiten da edo krisi ekologikoari aurre egin alizateko bataia kultural potente bat eman beharko dela eta hor mugimendu ekologistak abanguardia papela izango duela, ez? Zentzu horretan gure ustez, kolapsismoaren ikuspegi kutre horretatik pixkat aldendu imargea, ez? Eta pentsamendu ekologista bestelako parametro batzutan garatzen hasi behar da. Eta hor badaude, ilusioa eta pasioa pizteko gai izango den pentsamendu ekologista bat da garatu behar dana eta batez ere hortzimuga beti izan beharko da bizitza hobe bat. Zer irabaziko dugu adibidez ekofeminismoarekin? Bataia hau kolektiboki irabaziko dugunaren ideia hortan sakondu behar dugu eta desioen disputa bat eman beharko da baita, ekofeminismoa izango dalako gure bizitzak antolatzeko modu askoz desiragarriago bat ekarriko duna eta kolektiboki askoz gehiago irabaziko degulako planteamendu ekologista batekin, ekofeminista batekin etorkizunean. Ekologikoagoa izango den bizitza bat hobea izango da denontzat, erosoagoa eta oparoagoa. Eta uste dugu ideia hortatik disputatu behar degula. Eta batez ere, ezin degula planteatu denbora guztin ekologismoa sakrifizio ikuspegi horretatik. Eta hor, badaude adibide batzuk, nork ez du bizi nahi adibidez bere etxeko leioa iriki eta kotxerik entzungo eztan kale batean. Eta jendea bizikletan oinez edo dana dalakoa biziko dan hiri batean, ez? Edo nork ez du janai gertukoa den janaria eta jakinda gainera, ez? Janari hori sortu dala eta produzitu dala inor esplotatu gabe, inungo herrialdetan esplotaziorik sortu gabe, ez? Pixkat ideia horiek die baita bataia kultural horretan sartu behar ditugunak. Baina krisi ekologikoaren ondoriotako bat ere bada energia kontsumoa eta kontsumo eredu aldatu behar ditugula lehen esate genuen ikuspegi hortatik. Eta aldaketa honetan, gure galdera da, ea familia nuklearra gaitzetsi behar degun eta gaitzetsiko badegu zergatik gaitzetsiko degun. Hor lehenengo zehaztu behar da ere familia nuklearraren afera nolakoa dan edo zertan oinarritzen dan, ez? Gaur egun arazo potente bat daukagu, eta uste dugu gainera ezkerretik ere arazo hori areagotzen degula. Gaur egun familia nuklearra politika publiko guztien erdigunean dago. Eta adibidez, gure instituzioek, normalean edo gure erakundeek egite dituzten politikak familia politikak die. Eta gainera horrela zehazten die, ez? Familia bera da eskubideen titulartasunaren iturri, eta norbanakoa askotan ez da eskubide hoien iturri, ez? Sujeto de derecho hori familia izaten da. Zu ezkontzen bali mazea, eskubide batzu garatzen dituzu ezkondu zehalako. Beraz, ezkondu ezan pertsona batek zuk baino eskubide gutxigo dauzke. Eskubide ekonomikoak, eskubide zibil gutxigo izan ditzazke terminoietan, ez? Eta hor, era beren ere, familia bera bada privatizatzailea, izan ere, ondasunak familiaren arabera banatzen ditugu, eta hemen ez dago inungo gainera gatazkarik, hori bada arau sozial bat oso ondo zehaztu eta asimilatu eta asumitu deguna, eta familiak privatizatzen ditu ondasun guzti horiek, ez? Erentziaren betikotze horren bidez. Eta existentzia bera ere privatizatzen dela esan dezakegu, eta ez dago la inungo ikuspegi kolektiborik familiatik haratago. Adibidez,
liburuan bertan aipatzen dugu adibide bezala, ez, kotxe bat erosten dezunean, nolabait saltzen zaizun idea da kotxe horrekin, kotxe hortaz aratago ere familia bat izango dezula, aur bat jarri alko dezula, atzeko silan, bueno, ba, saltzen dizutez familia nuklearraren ideia eta desira hori. Eta aldi beren, familia nuklearra bera da gure bizitzak antolatzeko, eta adibidez, etxe bizitzak berak familia nuklearraren arabera antolatzen ditugu. Etxe bizitzen arkitektura erreparatzea besterik ez, eta bueno, gauza guztiek ez. Jendartea familiatan antolatzen dugu, eta etxe bizitza horren dispositiboa da, eta gainera gaur egun geroz eta eremu isolatuagoa bihurtzen ari da, baina bueno, hor, aparte, hor egin dezakegu beste irakurketa bat. Honen kontraposizioa ere badago, eta zein da. Kontu zibili bargeala ere, familia nuklearra kritikatzen degunetan individuaren goraipamen edo gorespen bat egitearekin, ez? Horrek ez du esan nahi, familiatik haratago ni naizela ni individuo bezala, bueno, lehengo izan entzun ditugun gauza guzti horiek. Eta ikuspegi batez ere ekofeminista batetik ere eta bueno, pues ekofeminismoan aditu diren hainbat eta hainbat emakumeek ere, pues mugimendu feminista occidental horri egiten zieten kritika ere bazen garai baten eta gaur egun ere horrekin kontu zibili bar dugu, bueno, pues familia ere izan dela babes eremu bat, familia ere izan dela zaintza eremu bat eta bueno, familitik haratago jende konkretu batentzat edo kolektibo batzuntzat edo gutako askorentzat oasi bat edo bakardadea eta isolamendua besterik etzaizkigula geratzen. Eta hor ere kontu zibili bar dugu gaur egun gazte asko aidielako esaten, gazte esango dit pixkat, igual familia nuklearra pixkat pitzatzen egon daitezkelako, adibidez, adierazten eskubide badela bakarrik bizitzea. Ez da eskubide bat bakarrik bizitza. Ikuspegi ekologista batetik ezin dugu jarraitu bakarrik bizitzen, energia kontsumon ikuspegi batetik, datuek esaten dute, bakarrik bizidien etxe bizitza horiek diela gehien kontsumitzen dutenak energia, beraz ez da eskubide bat bakarrik bizitza, eta gainera hori ere bada individuo buruazkiaren goraipamen bat edo gorespen bat egitea, eta horrek ere badu, osea, badauka kritika. Ondorio bezala, guretzat gaur egungo familia eredu nuklearra ez da sostengarria planetarentzat eta batez ere ez da sostengarria denboran gure bizitzak bueno, pues komunitateari errotuta bizitzeko eskubide hori garatu nahi balin badugu eta bestelako bizitza antolamendu batera jo nahi balin badugu. Familia ez da eremu kolektiboa bere hortan beti eta batez ere familia ez da komunitatearen sinonimoa. Eremu privatizatzaile modura jokatzen du askotan, eta hor ere, bueno, ba, familiaren kritika hortik joan daiteke, eta kontu zibili bargea ere, ezkerrak familiaren aldeko apologia sutsua egiten dulako askotan. Izan daiteke askotan, ezkerraren bozgorailu nagusiak gizonak izaten dielako, eta familia nuklearra behar dutelako beraien kantzontzioa garbitzeko, edo eta beraiek zaindu behar izateko, eta aldi berean ere, ezkerrak berak adibidez etxe bizitzaren onuradun nagusi bezala familiak kokatzen ditu eta ez bueno, pues norbanakoak, komunitateak, kolektibo desberdinak. Ez familia bat ulertzen dugu beti, familia bat etxe bat. Eta guk uste dugu bizitza askoz ere komunitario hoietara jo nahi balin badugu, hor, bueno, ba, familia nuklearra birpentsatu behar dela eta ikuspegi ekologista batetik familia nuklearra eta etxe bizitzaren eremu hori birpentsatu behar dela. Eta horrek kolektiboki zaintza antolatu eta familia nuklearraren pisua arintzea exigitzen duela. Sei, familiarizazio politikak geroz eta zarragoa den jendarte batean. Hipotesia da, desfamiliarizazio politikak ezinbestekoak diela erronka demografikoaren aurrean. Geroz eta zarragoa da gure gizartea, eta desoreka demografikoa geroz eta nabariagoak dira, batez ere belaunaldi desberdinen artean, ez? Gaur egun adibidez, azkeneko hauteskunde hauetan, ez daki datu zehatzak esaten, baino gazte 30-tik berako pertsonen bozkatzeko portzentaia oso txikia izan da. Horrek ekarri du agenda politikoa ez zentratzea inundik inora, pues emantzipazio beharretan, baizik eta ba asko kadirazi duten bezala pentsionisten beharretan. Negatiboa izan daiteke edo ez, baina bueno, horrek ekartzen du belaunaldi arteko desoreka bat agenda politikoa markatzeko momentu horretan ere.
arazoa edo erronka da demografiarena. Batzuk arazo bezala identifikatzen dute, guk erronka bezala identifikatzen dugu. Era berean, esan dut ere gizarte zarrago badala, baina horrekin ere kontu zibili bar dugu. Gaur egun igual 65 urterekin ez gehalen izan zitezken bezain zaharrak edo, bueno, helduak ez dakit nola deitzen dan, nondo hori. Bueno, zaharrak esango dut, bale? Eta osasun ikuspegi batetik askoz gehiago irauten degulako eta askoz osasuntsuago gaudelako 65 urterekin, ez? Era berean ze arazo sortu daitezke. Etorkizunera begira errelebo falta bat egon daiteke, belaunaldi errelebo falta bat, eta eman daiteke ere enplegu batzuen desagerpena. Zaintza publikoarekin gainera, bestelako enplegu batzuk sortuko balin badira adibidez, izan ditzakegu arazo gaur egun dauden enplegu batzuk betetzeko, edo eta lanaldiaren murrizketaz, gero ez da gehiago, eta modu errealistago hitz egiten danez ere, izan ditzakegu arazo batzuk enplegu horiek ondo banatu alizateko. Horri nola erantzungo diogu? Bueno, pues hor dago gakoa, ez? Natalitatea jetxiko da, kasu honetan jetxi da gure jendarten, baino hor errealitate bada migrazio fluxu handik egongo diela eta horrek inplikatzen dola ezinbesten migrazio politika duinak egin behar ditugula eta hor jarri behar degula fokoa. Arazo nagusina demografiaren ikuspegi batetik. Tamainako errealitate bati erantzun nahi diote batzuk orain dela 40 urte erantzuten zioten bezala, ez? Adibidez, gaur egun gazteria politikak zehazten direnetan askotan esaten da emantzipazioa eskubide bat izan behar dela gazteentzat, gazteek askatasuna eta eskubidea izan behar degulako gure familia proiektuak eraikitzeko. Hau da, beti familiara bideratutako politikak iten die baita instituzio publikotatik ere, ez? Eta hor ere eskerrak kontuz ibili behar du, izan ere politika natalistak edo politika natalistak justifikatzen ikusi dugu eskerra momentu askotan, esanez, badaudela inkesta batzuk esaten dutenak emakumeek 1,2 aur izaten ditugula, baina berez 2 aur izan nahi ditugula. Hau da, gure desioa dela 2 aur eukitzea, eta horrek inplikatzen dola politika natalistak egin behar ditugula. Eta kontuz ibili bargea ere, askotan inplikatzen delako politika natalista hoiek egitea edo justifikatzen delako politika natalista hoiek egitea Euskal Herriaren biziraupenaren izenean, ze kontu zibili behar da ere gainontzeko herrialde batzutatik etortze balin bada jendea Euskal Herrira, ea nork egingo duen independentziareako autua, ezakit nungo errealitate kulturala bizi duenean, ezakitzen bat urtetan zehar. Orduan kontu zibili behar gara, ze oso racista izan daiteke eta oso familiarista izan daiteke politika natalistak justifikatzea bera. Guretzat, erronka demografikoa aukera bada. Aukera bada, ongizate eredua eraldatzeko oinarri batzuk ezarri ditzazkegulako, eta hor inplikatzen delako desfamiliarizazio eta desmerkantilizazio politikak egitea. Eta guretzat, nolabait, hemen oinarrian kokatzen dena da, norberak bere autopropioak egiteko autonomia izan dezan baldintzak sortu behar direla. Eta behin baldintza horiek sortuta, galdetuko diogu berriz emakumei, ea bi umeukina dituzten bat edo zortzi, eta igual hor, baldintza horiek beste modu batera, eta familia nuklearraren pisua jeste balin bada ez, ea nahi dituzten bi aurreuki bat edo 50. Hori. Guretzat zaintza publiko komunitarioa da oinarria. Azken aurrekoa. Erreakzioa. Ah. Beste bat. Ah, ni nahi. Joe, bale. Zazpi. Emakumeak politikan denbora mugatuz. Da igual, botatzeta. Eta gizonen betierekotasuna. Gure hipotesia da emakumeek soilik denbora oso motxa pasatzen dutela politika publikoan, bai instituzionalean bai eremu publikoan, eta gizonak berriz beti dauzkagula mikrofono baten aurrean. Emakumeek arazo asko izate dituzte politika publikora salto egiteko momentu horretan, eta normalen arazoiek bi terminotan laburtu daitezke. Batetik, konfidantza falta, ez daukazu inungo konfidantzarik zure buruarengan, eta bestalde batetik, familia karga. Ea zeinek zainduko dituen zure aurrak, zure senarra, zure ama heldua, ez? Edo behin eremu publikora salto eginda ere, posor badaude hainbat eta hainbat arazo, bizira onali izateko eremu publiko
horretan. Alde batetik daude arazoak eremu pribatuari lotutakoak, kontziliazioa izan daitekena edo beste hainbat arazo, eta hor, adibide txiki-txiki bat, Borgen telesaian bertan agertzen da ez, pues Dinamarkako lehen ministra izatera iristen da Birgite kasu honetan, eta iritsi bezain pronto bere gizona oso urduri jartzen da, ez du soportatzen etxean egotea eta bere emaztea izatea lehen ministra, spoiler egingo dut, baina zer egiten du lehenengo gauza? Bueno, pues kuernok jarri eta emaztea utzi. Beraz, hor, badaude emakume batek lehen lerro publiko hori okupatzen duenean hainbat eta hainbat gatazka personal sortzen dienak eta bizirautea oso zaie egiten dutenak. Eta beste alde batetik ere, badaude eremu publikoan izan daitezken ikaragarrizko arazo pila. Hor badaude, juzgu konstante bat sufritzea eremu publiko hortatik, egi atzizkiarekin beti oso kezkatuta bizitzea, edo beti izango za edo politegi, edo itxusegi, edo potolegi, edo argalegi, edo gehiagitze egiten duzu, edo nahi dezun guztie, baina beti badaukazu zerbait txarra edo negatiboa izango dana. Bestalde batetik ere, ezkerreko sektoretan ere, gure kiden babesa falta zaigula, eremu horretan biziraunal izateko, bestalde batetik ere fisikoaren diktadura potente horretan emakumeen kasuan usteet hori agrabatzen dela ikaragarri eta feminitatea goraipatu eta feminitatea gorpuzteko presio asko jasate dituztela normalean emakume bezala munduratzen dien pertsona horiek. Eta beste askotan ere, pues naiz eta jakin erreferente bat izan zaitezkela, zure balio politikoa beti zalantzan dago beste batzuen begitara irakurri behar dezulako zure balio politikoa, ez? Arazo handienetakoa hemen eremu publikoari lotuta da, balde batetik bizirauteko arazoak daudela, baina beste alde batetik ere ez degula ez aurreikusten emakumeak denbora luzez iraungo dutela politikan. Beti aurreikusten degula epe mugatu bat edo denbora mugatu baterako izango dela, adibidez. Azkeneko kanpaina hauetan ikusi dugu alderdiaren norabide estrategikoaz bakarrik gizonek hitz egin dutela. Emakumeak denbora baterako gatoz politikara eta gainera normalean izaten da emakumeen kasuan profesio bat izaten dute politika amaitzen dutenean profesio hortara bueltatu alizateko. Ez balin badute profesio bat alerta izan ere nola egongo da emakume bat politikatik bizitzen liberatuta bizitza guztie gure inguruan gizonak ikusten ditugunean liberatuta bizitza guztia eta guk ere izan dezakegu hortarako aukera behintzat. Eta fenomeno nagusinetariko bat, gero ez eta emakume hautagai gehiago daude, Gasteizko kanpaina kasu edo beste hainbat kanpaina kasu, baina argi eta garbi ikusten da kanpotik badagola erabaki eremuak badaudela beste leku batzuetan, gizonek erabakitzen dituztela gauza asko, eta hor badago biolentzia simboliko bat jasaten dutena emakumeek, eta enkanbio kapital simboliko bat gorpuzten dutena gizonek une oro, eta hor, bota behar dut bai alabai barkatu, baina adibide nagusina izan daiteke ez, Montero eta Iglesias, ze biolentzia nazkagarri jasaten ari dan Irene Montero bera, eta Pablo Iglesias nola kapital simbolikoz betetako gizon bat dan, eta inkluso nik azkeneko egun hauetan entzundeten azken okurrentzitako bat izan da. Eske Irene Monteroren arazo nagusienetako bat bere gizona da. Osa, orain bere gizona ere bere arazo bihurtu da, eta dena da arazo bat berarentzat, eta gizon horrentzat ez da ezer arazoa. Eta honek ekartzen duen ondorio nagusinetako bada, emakumeek azkenean kontsumitzen degula une oro gizonek sortze duten politika eta gizonen arabera egin daiteken politika bat. Honek ez du esan nahi emakumeak politikaren lehen lerroan egongo balin bagina, politika askoz ere akordiora bideratutako politika bat izango litezkenik, edo politika gatazkari gabe egingo genuken iguk ere badakigulako asarratzen. Azkarritz egiten. Ikusi izan duzuen moduan. hau bai da azken aurrekoa. Bale, azkarrez, igual. Bale, hau bien artean egingo dugu, bi partetan zatitua. Erreakzioak. Oldarraldi hipermaskulinizatua eta feminitate bakarraren diktadura. Egia da, erreakzioaz asko hitz egiten dela azken aldian ere, eta titularretan badago, eta mamua, eta, bueno, pixka bat, erreakzioaz asko hitz egiten dela, edo gutxienez hori oso presente daukagula, ez dakit forma handia ematen diogun edo ez, guk pare bat ideia ekarriko ditugu. Eta honekin lotuta ere, gu ere ez gara hainbereziak, eta guregan ere tendentzia hauek eta fenomeno hauek badaude.
Euskal Herrian eta gurean eta gure komunitatean eta gure artean, ez? Zabaltzen ari da eta hori, bueno, hauteskunde zikloetan nahiko argi ikusten da, azken adibidea Grezia, lehen ere aipatu da, eta erreakzioak ez du bakar, osea, erreakzioak ez du gizon txaleko dun zaldian doanaren forma bakarrik, baizik eta, ez? Bueno, beste kolore batzuk ere hartzen ditu, beste hitz batzuk ere lapurtzen dira, eta beste balore batzuetan ere eragiten du, eta horrekin ere, aldoro, porque, bueno, se ha venido, eta horren ikuste badugula aztertzekoa, eta aztertu behar dugula ze aldaketa suposatzen dituen. Sin más, ideietako bat lehenengoa, eta isiltzen naiz, feminismoen aurka ematen ari den oldarraldi hori, edo igual, bueno, komunikabideetan orain dagoena, baina maila sozialean ere aztertu genezakena, naiz eta, nire ustez, akzion-reakzion horretan, ez? Bueno, eskubide batzudan aurrera egiten duzun enean, erreakzio batzuk ere egon badaude, eta hori ere logikoa da, beraz, bueno, jarraitu behar da bidea egiten, eta gainera, erreakzio hori badago nolabait mozorrotua politikoki zuzenaren kontra doanaren ikuspegitik, ez? El rebelde, tal, eta nik uste hori ere badela ideietako bat, privilegio batzuk, ukitzen hasi diren hainean, edo gutxienez arriskuan ikusten dituzten hainean, ez? Orduan, bueno, feminismoak aldaketa asko ekarri ditu, ekartzen ari da, eta zentroa mugitzen hasi da, eta zentroa edo sujetu unibertsalaren erdigune hori mugitzen hasi den hainean, eta galdera batzuk planteatzen diren hainean, erreakzio bat ere badator, eta bueno, igual pozik egon behar gara ere bai, hori ere, bueno, avanzar, retroceder, bueno, ikusiko dugulako, ez? Ze ekartzen duen horrek. Jule Goikoetxeak azkeneko artikuluetako batean aipatzen zuen Año Sexto de la Revolución Feminista, pues bueno, jarraitu dezagun pixka bat horretan, hori badelako seinale bat sujetu unibertsalaren zentroaren lekualdatze hori gertatzen ari dena, ez? Pixka bat. Eta horrekin lotuta ere badago eta ez, bueno, lehen editz egiten genuen, ez, analisi batzuk ezin direla egin, bueno, egin behar ditela gaur egungo errealitatetik eta gaur egungo fenomenoetatik gu ere ez garela inbereziak, eta orduan ideia prekonzebitu batzuk edo estereotipo batzuk, inkluso belaunaldi ezari garenean ere, ezin ditela hain argiak izan eta ideiak hasi behar garela mugitzen, hau da, lehen aipatzen duen, duela 12 urte, nik behintzat entzute ditut gauza berdinak, batzar berdinetan, esaldi oso antzekoekin, ez? Orduan, nik ez du sinisten 12 urte hauetan, ez dakit, kaletik desagertu garenik, como concepto. Porque gero inork ez du azaltzen horrek zer esan nahi duen, ez? Eta orduan, en el año sexto de la revolución feminista, ba, orduan 5 urte atzera egiten badugu, Euskal Herrian ez da ezer gertatu, eta hori ere, bueno, pues, zalantzagarria da, eta begiratu behar dugun ondik egiten dugun hori. Bale, reakzion barrun, hipermaskulinizazio horren, pues, pixka kontrara, feminitate bakarraren diktadura hitz egin nahi genuen. Hor, hipotesie bada nolabait, heteroarauaren eta feminitatearen markoaren erreprodukzio sutsu bat ematen nahi dela ere, ez? Hor jende askok eta ideia hau konpartitu egunetan esan zaigu, baina gaur egun asko zerean niztasun gehiago dago, ez? Osa, gaur egun gizon emakume dikotomia hori bakarrik existitzen ez da neinean ere, jendea ere beste eremu batzuetan kokatzen eta bere buru ebir pentsatzen ari da. Bueno, hor, simaz, da pixkatu obsesioa eta hipotesia, ez? Eta hain handi batean, pues, TikTok gehiegi kontsumitzen detelako, eta pixkat arazoak sortzen ditulako TikTokak berak, ez? Baina bai, margenetan dauden identitatek ze kabida izan dezaketen gure jendartean edo gure botere espazioietan hori da pixkat aztertu nahi genuna, eta hor, nik bai, eta uste dugu hor, badagola hiperkontrol bat emakume femeninoaren, femenino horrena, ez? Nola baita, adibidez gu gaur egun behin eta berriz kontsumitzen deguna TikToken da, bueno, kontsumismo basati baterantz goaz, baina kontsumismo basati hori oso lotuta dago feminitatearekin, ez? Eta feminitate horrekin, ba, hasi, skinker eta aurpegiko kremak eta serumak eta mierdak saltzen dizkizuten arte, arropa, ilea edo gauza bat edo bestea, ez? Eta horrek ekartzen dizu une oro nolabait zure errealitatea birpentsatzen hastea, baino aldi beren geroz eta gauza gehiago erosi eta erosi behar izatea emakume bezala biziraun eta emakume bezala kanpora ondo eta lirain atera izateko, ez? Eta hori bada pues ba, gau baten oia sartu aurretik esanulako madre mia, baina zenbat diru gastatuet krema hauek erosten pijama
puñetero hau erosten, osea, zergatik, eta hori dena da, kontsumismo eredu konkretu bat, eta emakume eredu oso konkretu bat saltzen zaigulako une hori, eta hori konsumitzen degulako emakume gehienek sare sozialetan gaur egun, ez? Pues familia nuklearraren ideia oso konkretu bat, eta emakumetasun oso konkretu bat, eta hau ere lotzen da pixkalden esan deten horrekin, eremu publikoan ere saritzen degun emakumetasuna da, oso femeninoa den emakumetasun bat, beti esango zaizu gona batekin balin mazuaz, guapago zaudela galtza batzukin eta deportiba batzukin baino, eta horrek ekartzen digu, bueno, pues gure ingurun ateratzea, eta gaur egun askotan esaten da, ez? Ba, TikTok edo Instagramen ikusten ditugun bideoietan adierazten da, edo erakusten zaigu nolabait, kalera ateratzea, atera behar degula, alik eta oberen jantzita, baino aldi beren kasua, no seke, bueno, hori igual jende gaztego me pilla perfectamente, ba, igual, horko kale eskina baten norbaite grabatuko zaitulako eta gero TikToken agertuko dalako zure bideoa, ez? Eta horrek sortzen do, ba, ikaragarrizko sakrifizioa emakume bezala biziraunal izateko, eta bai uste dut, badagola retorno bat, ez dut esango retorno, ze beti existitu da, baina bai, emakumetasun kontzeptu oso konkretu batena, belleza oso konkretu batena, eta badagola ikaragarrizko diktadura horrekin, gizonen kasuan beste eremu batzutan oinarritu daitekena, eta emakumen kasun, pues, hiperkontsumo basati batera bideratzen gaitunak, eta gainera hori saritzen ari gala baita gu eremu publikoetan, eta igual, gizonen kasuan heteroaraua eta gizontasun hegemonikoa arrakalatzen duten gizon horiek saritu ditzakegula, baina emakumen kasuan feminidadea arrakalatzen duten emakume horiek edo bestelako identitate batzuk ez ditugula saritzen eta ez gerala atrebitzen lehen lerroan jartzen. Azkena, nazio pultsoaren ahultzea. oso labur, bale? Honetaz desiente hitz egin dugulako igual azken hilabetetan ere, eta igual apunte batzuk besterik gabe, ez? Nik uste, lasaitasun batekin begiratu behar diegula gauza hauei ere, tendentziak ere orokorrak direlako eta komunitateek eta kolektiboa, komunitateak eta kolektiboa ere galtzen ari diren garrantzi horri erreparatuta ere, arraroa litzatekelako hau ez gertatzea, ez? Seguramente igual beste remediorik ez zegoen urte hauetan. Gure uste, alde batetik krisi honek, edo bueno, nazio pultxu hori lehenik eta behin, neurtu behar da, modu batera du bestera, ere mu desberdinetatik, eta hori ere aniztu behar da. Bakarrik teknologiaren kasuan, eta zenbat ordu begiratzen ditu egoten garen, ez? Mobilari begira, ba, igual hori ere sartu behar da gure azterketan, esan nahi dut, eta begiratu beharko genuke hortik, adibide moduan. Bueno, gure ustez krisi horrek edo ahultze horrek aukera bat ere irekitzen digu, birpentsatzeko herria eta nazioa nola erreproduzitzen diren, goizean ere egon gara hitz egiten, ez? Ere serkiaz, bueno, pixka bat horrelako simbolo ez, ikurrez, aniztu behar da, igual pluralizatu behar da, igual ez, bueno, hor badago eztabaidarako tartea, gatazkarako tartea eta sintesi berriak ateratzeko, eta segurazki sortzailea izan beharko da, eta segurazki asmatu behar dira gauza batzuk eta beste batzuk, ari baten moduan edo eteten ez utzi, ez dugulako sinisten zahar berri orainaldi orain eta hoien arteko apurketa osoan ez gaituelako horrek egiten, baizik eta historia batek eta belaunaldi batzuek eta segida eta segudea batek, ez? Iruditzen zaigu abertzaletasuna edo aberria nazioa bera eraikuntzan dagoen prozesu bezala interesgarria izan daitekela, eta abertzaletasunaz ari garela, edo independentismoaz, eta, bueno, ez dugu, definizioetan ez gara hasiko, baina, igual, abertzaletasunera, bueno, hor, beste kontu bat bakarrik, baina, nazioa reproduzitzen eta zabaltzen eta irekitzen eta edatzen, ari bagara pentsatu beharko genuke, sujetuak erakarri baino, sujetu horiek beraiek nola sortze duten eta produzitzen duten nazioa ere bai, ez? Ez dugulako esentziari gorde nahi, ibilbide bati segida eman baino, eta oinarri horiek zabaldu eta nolabait oinarri horietatik beste berriak ere sortu, ez? Eta horrekin lotuta beste digabe, seguraski nazioa produzitzeko praktika gehiago beharko dugu, gehiago probatu, gehiago arriskatu, eta ikusi zein diren emaitzak eta jarraitu, ez? Ez guri ere asko gustatzen zaigu hitz egitea, orduan. Gatik luzatu gea.